Aiene, eta besoak zabalduta jauzi zen sofaren gainera, erabat etxita bezala, zirkinek egin gabe. Aizu, Gregor, hotxe egin zuen arrebak ukabila goratu eta zorrotz begira. Metamorfosiaz geroztik zuzenean jaulki zizkiun lehen hitzak izan ziren. Ondoko gelara joan zen lasterka, ama zorabiotik suspertzeko esentxia batean bila. Gregorrek ere lagundu nahi zuen, oraindik astia zegoen kuadroa salbatzeko, baina kristalari gogor itxatxita zegoen, eta indarra behar izan zuen eskatzeko. Orduan, bera ere lasterka joan zen ondoko gelara. Arrebari aholkuret bat eman ahal balio bezala, garai batean bezala, baina haren atxean geratu behar izan zuen, egonean, hainbat botilaretxoren artean miatxaren ari zela. Arrebak buelta eman eta beldurtu egin zen. Botila bat lurrera jautsi eta apurtu egin zen. Printxa batek Gregor aurpegian zauritu, eta botika erregarri batek blaitu zuen, denbora gehiago galdu gabe. Gretek ahal zituen botila guztiak hartu eta haiekintxe joan zen amaren gana korrika, oinaz bultzatuta itxi zuen atea.